Moa, burutazioa goiatzak, mendikik, atzo pentsaukeen autobus alde batea itxi eta egun bat atzeatu biharrian ba, mendibueltia egin da altzazua fatia eta ba hoxe, mentxe gauz, lehenengo geldialdi egiten, autostopian, arantzazua bidian, da haber lehenengo kotxi hemen gehaketan dan, haber, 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 eta lehenengo kotxia gehiatu da. Etxagoan prepauta! Etxagoan prepauta! Eta hoxe, ba, hon gu gatuko da hemen urrengo kotxian zain, eta haber, aietzen gaen autobuso baino lehen hau espero aietia, eta kontrol baik. Ba, hoxe. Eta besteik ez, animo brutazioa behar zen dana iri, eta ondo paseitia danok. Eskerrik asko, eta...